Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleak eta arratsaldeon ekipo. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon zerbait esateagatik, haze ajea, nire burua. Bai, arratsaldeon zerbait esateagatik, ostegun gizenek ondorioa dakartza. Jakintxo batek esan zuen, hiltze batek beste bat ateratzen duela. Dantza egingo dugu. Bale, Inigo, bale, harrapatuta. 1900 eta 1984 Footloose filma estrenatu zuten. A2, baina jarri bajuago, mesedez. Footloose, Herbert Ross estatu batuar zinema zuzendariaren musikal drama filma da. Kevin Bacon, Lori Singer, Sarah Jessica Parker, Chris Penn, Diane West eta John Lithgow aktorek antzestu zuten. Berez, filma Oklahoma estatuko Elmore City landa eremuko herrian eta komunitate religio txuan jasotako gertakarietan arinki oinarrituta dago. Ez daukago indarrik dantza egiteko Inigo, hori bai, atzokoa mundiala izan zen. Haze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoa, denbora luze batean, gogoratzekoa. Bai, egia da, atzo dena eman genuen, eta gaur hiltzeko zorian gaude. Agian pixka bat esageratu duzu, hori bai, hiltzeko modu bat aukeratzekotan ni horrela hilko nintzateke. Parranda eder bat bota ondoren. Edo estenatokian, gaurko egunez 1673 Jean-Baptiste Poquelin Molière, frantzial antzerkigile handia hiltzen. Gaixo imaginarioa holtzan antzesten ari zela, ondo eza sentitu eta etxera eraman zuten Ogitxelie kalera, eta handik 4 ordutara bertan zendu zen. Molière hiltzenean, komediante izatea eskumikatua izateko arrazoia zenez, ez zuten lur kristauan lurperatu. Alargunak alere, erregeari salbuespena egiteko eskatu zion eta azkenean ezkutuko hileta egin zioten. Heriotzagirian antzezlea ez, baizik eta tapizgile gisa azaltzen zen. Bestalde, antzerkian gaixo rola interpretatzean, hori koloreko arropa zeraman jantzita, arrezkeroz kolore horrekin jantzita joatea zorte txarrekoa delakoaren sinesmena zabaldu zen. Ta horti datorre, hori koloreanena, ze ona. Begiraze paradoxikoa, batzuk tiroka hiltzen dira gerran eta gero, beraieko mentzeko, 21 tiro botatzen dituzte airera. 21 guns, lay down your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky, you and I. Norbaitek pentsatuko du amodiozko abesti bat dela Green Dayen doinu hau, baino helburu antibeliko batekin idatzi zen. Gaur 51 urte betetzen ditu Billy Joe Armstrongek, Green Day taldeko abeslari eta buruak. Nik nahiago ditut 51 kandela, 21 tiro baina. Aizue, hiltzeko beste modu bat ezagutu nahi? Entzun arreta Silvio Rodríguez. Cuando este ángel surca el cielo, no hay nada que se le asemeje. El fin de su apurado vuelo es la sentencia de un hereje. No se distraiga ni demore, todo es ahora inoportuno. Va rumbo al campo de las flores,
de la hoguera espera a Bruno. Ei, esan du Silbiak, donde la hoguera espera a Bruno. Hori esan du Silbiak? Bai. Zein da Bruno hori nigo? Ni badakit, Bai? Ara. 1600 urtean Giordano Bruno, Erromako agintaria zibilek hil egin zuten. Erromatar inkisizioak heresiaz akusatu ondoren, sutan errezuten. Alaxe da bai, Giordano Bruno italiar, astronomo, teologo, matematikari, olerkari eta filosofoa izan zen. Haren teoriek eredu Kopernikarra hobetu zuten, eguzkia izar bat besterik etzela proposatu baitzuen, unibertsoak animalia eta izaki adimentsuak bizi ziren mundu kopuru infinitu bat behar zuela alegia. Predikarien ordenaren kide teologiaren arloan panteismo forma partikular bat proposatu zuen, zeina Eliza Katolikoak defendatutako ikuspegi kosmologikoarekin bat etzetorren. Hil ondoren bere izenako ospean irabazi zuen, batez ere 19 eta 20. mendeetan. Jo, eszenatokian, sutan, tiroka edo ajearen ondoren zer den eriotza, Batzuentzako eriotza ziklo aldaketa bat besterik ez da. El mundo se acerca ya, toda esperanza se acabará, ya las señales se están cumpliendo como escrito está. Nire burua eriotzerako prest dago, baina nire gorputza ez. 84 urte betetzen ditu gaur Alejandro Jodorowsky. 1929 jaio zen Tokopilan Txilen Alejandro Jodorowsky artista poliedrikoen artean akaso poliedrikoena. Idazle, mimo, komikigile, zinema eta antzerki zuzendaria, gidoigile, tarot aditua, psikomago, eskultore, musikari, filosofo, titiritiro. Fernando Arrabal antzerkigilearekin eta Roland Topor pintorearekin batera Panic Teatre mugimendua sortu zuen, Moebiusekin El Inkal komikia argitaratu zuen, Santa Sangre, El Topo edo La Montaña Sagrada bezalako pelikulen zuzendaria. Eta inoiz Mike aipatu digun eta inoiz filmatu ezten pelikula handinaren sortzailea Dune bere proiektuan parte hartzeko gonbidatuak ziren. Orson Welles, H.R. Giger, Pink Floyd, Mick Jagger edo Salvador Dali saioan askotan aipatu dugu, esan da bezala proiektu hau. Dunen artean bezala sentiarazteko musikaren bat daukazu nigo? Hori da lotura tira bai, zerbait topatuko dut hemendik, adibidez hauxe. Ondo mai, hau bai? Perfecto. Honek ajeak entzen du, Bai. Gauzat esango dizuet, hemen gure ondotik pasatzen ikusten dudan jendeak ez daukakuk baino itxura hobea ere. Ez, zuri xamar pasatzen dira. Pixka eta apokaliptiko dago gaur Tolosako herria, zombiek inbaditu baligute bezala. Aizue, 1957an jaio zen Manitoban Lorena McKennitt, Kanadar abeslari saritu eta entzuna. Ederra Lorenaren abestia. Ajearen ondorioak pasatzeko jaima baten ondo, ez da? Jo, bai, Esaten dute, basamortuko Dunek itxaso vertikal bat diruditela. Ara? Itxaso vertikala. Un mar vertikal abestia. Ondo lotuta julen, 1979an jaio zen Gasteizen Maite Dono, galiziar kantautore eta poeta. Gasteizar honek Santiago de Compostelan bizi eta bere ibilbidea Galizian egin du. Ajea pasatzeko doinu aproposak. Aizue, filosofo jarriko naiz, agian ajea eriotza bezala, beste parranda zikloaren hasiera bat besterik ez da, eta gu irratsaioaren parrandarekin hasteko moduan gara, ez da? Hoxe bai, etzarrazoia daukazu. Gaur gurekin Garbi Arroyuelo eta Ander Arandia izango ditugu. Bira bidaia egitasmoarekin tanden batean Ugandara bidean den bikoterekin hitz egingo dugu. Eta gure eriotzaren itsasontzi hau zorioneko moiara eramatea komeniko zaigu, Xabier Alberdirekin ariko gara Euskal Itsas Museoak estreinatu berri duen erakusketaren inguruan. Eta Maialen Teiabiderekin jasa eta politikaren arteko harremanetan murgilduko gara saioa eta astea amaitzeko. Bueno, amaitzen hasteko hasiere egin behar da. Datorrela ziklo aldaketa
eriotzak itxaron dezala, gu oraindik aje honekin aurrera egiteko moduan gara eta. Dena pres baldin badago, parrandaren ziklo berri bati hasiera emango diogu beraz. Bueno, a ver, zeaje, bizitzaren funerala iristen bada, Eriotzaren festa bizi nahi dugu. hiltze bat beste batekin ateratzen delako. Arratsaldeon parranderok, otsaiak 17 ditu gaur eta ostiral mehea da Tolosako inauterietan, ongi etorri bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok inauterien turreko 4. mendateko 7. motoan hortxe prest daukagun Mai Gorostiaga Rosetti Pozo! Arratsaldeon motorra geldituta txaranga pokatripatzetin agolako saltoka gora iauteria! Ez dut uste hemen gauden irurok pokatripa txarangari omenaldi egiteko moduan garenik, baina tira, Julen Goikoetxea Orbegozo, arratsaldeon inauteritako parranda ostekoa geon, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Gaur bigarren kafeak 524 garrena du, arratsaldeak 4:17 minutu, eta otsaiak 17, gu hementxe 3, eta urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko prest izango gara. Ongi etorri guztioi, bigarren kafe ontara, inauterien ajetik, zuzenean, ajearen epizentrotik. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Nire maite duta, zelikusia dauka inauteriarekin, direlako, urtean zehar erabiltzen ez ditugun hitz horiek, eta bapaten egun hauetan gure hizkuntzan askotan erabiltzen degula. Adibidez, momo jainkoa, urtean zehar ez duzu, aipatzen momo, eta egun hauetan igual, bai, bombardino. Bombardino, da itzen bat, joakin duzu, ni baino beto zer dan bombardino bat, nire kiruikatzen tuba, trombon, horrelako zer, baino seguro badauka, eufonio ere izena dula bombardino, izan daike. Uste dut, tuba eta helikoiari sausofoia ditzen ziren bezala. Edo riñonera hitza bai, askotan, karo, mozorrarekin eta ezin duzu eraman dirua poltsikoetan, igual gonekin zadelako, ez dake auskalo, eta riñonera hitza, nire ustez inauteriko beste hitzen bat. Nik ez dakite, aterako nuke horrelako iztegi bat, horrelako termino guztiekin, urtean zer ez direla erabiltzen, baina egun hauetan behin baino gehiagotan entzuten direla. Maite ditut horrelako terminok. Julen Goikoetxea Orbegozo eta zure maite dut azin, da? Nireak ere badu zerikusia inauteriekin, eta nik maite ditut, urte hasten denetik inautiriak iritsi bitartean, bilakaera kamaleoniko moduko zerbait izaten duten pertsona horiek. Nolabait esateko, eguberrietako aro hori amaitzen da, eta ja jende hasten da, konturatzerako inauteria gainean ditugu, eta aurten kanpora joango naiz bai edo bai, zer baditut jaiegun batzuk. Agonias kuadrilla hori, Bai, eta ez du zer jakin ez du mozorran pentsatzen hasteko gogorik, ez zer. Gero ja, San Sebastian eguna pasatzen da, eta, akaso kanpura naiz joango, baina hemen inguruan geldituko naiz, eta gero ja otsail erdia iristen da, eta beraie dira kuadrillako batxapean, ze mozoro jantzi behar dugu, noiz joango gara, bat eta beste hasten direnak. Eta maite du jende hori. Nik maite dut txaranga kontzeptu bera, ez? Inauterietan saiatuko gara, egunotan saiatu gara, ez? Behintzate zertzela batzuk ematen,
bigarren kafean, badakizue, oso tolosarra garela, eta orduan inauteria ere oso tolosako inauteri zentrista bihurtu dugula, baina uste dut edozein inauteritan eta edozein negu inguruko festa hauetan, eta txarangak baduela, ez, bere biziko garrantzia edo musikak orokorrean, ez, akaso fanfarre moduan, kaldereroak direnean, edo banda moduan, Santagedan ahotsez abestuz, baina hor ere musikak eta doinuak eta egurraren eta lurraren arteko perkusio hori. Eta bai, ez dakit, pixat festari zentzua musikaren bitartez topatzen diodan horietakoa naiz. Astelean ere txarangarekin ibiliko gara, Julen eta Biok eta beste hainbat lagun. Eta atzo, entzuleak saioa entzun bazuen, ikusi zuen ez, elkartean, arratsaldean gero gabaz ibili ginen ordu txikiak arte txarangarekin jotzen, horrelan ere eztarriak gaur ere. Bai, zezken una bestu, baino fresko zebilen gau bat, fresko, ondo, ezkerak ejatuko giroarekin. Baina tira, maite dudala, hain zuzen ere hori, bai, txarangak niretzat inauteriari ematen dion zentzua, eta horren inguruan, azte giro polit sortzen dan, bai, azkenean, musika zale garenok, vibrazio horrekin ere vibratzen dugulako ez, eta txarangak, hori egiten du, vibratu, eta instrumentua soinean hartu, eta jota juego. Eta bai, maite ditut txarangak, naiz eta urtean gutxitan izan ere kasuan, naiz urte guztian zehar txaranga bat jotzen da bien horietakoa, ez da beharrik ere egia esan, baina inauteri giroan izan txarangatzitik saltoka, izan txaranga gertu dagoela urentzuten edo izan jotzen, uste dut, txaranga delan ere maite duta, eta herri honetan batutan jendean azkaduta ibiltzen da, azken asteetan ja txarangai aste bururo gertatzen delako, baina, jondeiola txarangari astero ateratzeko intentzia bali madoka baten batek behintzat. Remixero. Eta tira, inauteriekin nahiko kaka eman dizuegu dagoeneko gaur egun lasaia da, eta beste gai batzutan ere kokatzen joango gara segituan moiak tradizioz berritzaileak proiektu edo, erakusketaren inguruan hariko gatzaizue. Baina horretarako, tira, txaranga doinuak itzeli barko ditugu eta aurrera egin. Keep calm and bigarren kafea. Egun sentiko uretan arantza orduak hemen barakoan zoriona deritzan moilan jarritanago Zorioneko moiari abesten dio Ruper Ordorikak kantu honetan, naiz eta Kuban kokatu eta hango giro musikal eta estetikora garamatzan moiak izaten dira, zorioneko, akaso zoritxarreko ere bai, eta moiek ematen dute gauza askotarako. Kuban, Finlandian edota Euskal Herrian edozein txokotan moiek badituzte ziurrenik euren artean berdintzen dituzten hainbat ezaugarri eta bestetik oso berezi egiten dituzten beste hainbat ezaugarri. Zoriona deritzan moilan jarritana. Azken 2 mendeetan Euskal portuek izan duten eginkizun garrantzitsua biltzen du moiak, tradizioz berritzaileak erakusketak, batetik etengabeko berrikuntza ekonomiko, sozial eta teknologikorako guneak izan dira, eta bestetik Euskal Herriaren bilakaera historikoan eragin zuzena izan duten eremuak. Berrikuntza alda gure tradizioa, galdera hau airean uzten du Euskal Itsas Museoak egunotan estreinatu duen erakusketa berriak, moiak,
tradizioz berritzaileak, baina guk galdera hau eta beste hainbat erantzuteko asmoz Euskal Itsas Museoko zuzendaria, Xabier Alberdi, gonbidatu dugu berriro, bigarren kafera eta konturatu gara urtebete pasa dela dagoeneko, azkenekoz gurean izan zenetik, Xabier, arratsaldean eta ongitorri. Arratsaldean, eskerrik asko. Urtebete igaro da, hain zuzen ere, azken erakusketak iraunduelako urtebete, eta erakusketa eta nolabait esatearren, bueno, aro berri baten atarian zaudetelako eta erakusketa berria dakarrelako Itsas Museoak. Bai, urtia pasa eta lehen izandako erakusketa, hain zuzen Tromelingo uharteko erakusketa, bukatu da, eta junda etorritako lekura, zeatik ekarri bai gendunua Frantzitik, eta, itzuli da bere zorlekura ez, eta, guenarren ordez, guk gionek ekoiztutako erakusketa bat jartzeko asmoa deu, eta hain zuzen mollak izenekoa. Bai. Mollak, izendatzeko modu bat bada, hizkuntzak mailegu bidez gehienetan, hau ere kurioso xamarra da, baina portua, molla, kaso kaia propioena, baina ez dutaren etimologian ere gehiagi aztertu. Izendapen ezberdinak azken finean, garai bateko migrazio, mugimendu, garapen ekonomiko eta soziala aztertzeko akaso erraminta antropologiko interesgarrienetakoa diren hoien inguruan, ez Xabier? Moia, gaur egun norbait begira dezake, antxe laupabos barku lotzeko gune bezala, baina oraindik ere, eta bereziki pixka bat atzera egiten badugu, gure historia ulertzeko berebiziko garrantzi izan duten espazioak dira ez? Bai, azkenian, ate bat dialako, ez? Mollak azkenian iriki, itxi, inlitezgen atiak dira, horrek suposatzen guztia egin, ez? Aitatu ezu, adibidez, migrazio prozesuak, ez? Garai batian, hemendikan milaka eta milaka biztanle, euskal biztanle, ez? Atzerrira, hain zuzen molletatik abiatu zian, ez? Europan zehar, da batez ere Ameriketara, Ego Ameriketara, ez? Miliakak dira euskaldunak, mendigan molletatik eta hortxe molle izan zen azken euskal lurraldia, haiek ikutu zutena, izan zen. Eta gaur egunean, beste erabatea datoz zeak, migratzaileak, ez? Beste lurralde batzetik gure lurraldera datoz, eta askotan itxasoz egiten da, ez? Hori, ez? Migrazio hori. Eta molla da nolabait askotan migrazio politika horiek antzesten dian edo praktikan jartzen dian gune horiek, ez? Hain zuzen edo atea zabaltzen zaielako, edo izten zaielako, produktu batzuek galazi egiten dialako, beste batzuek ekarrarazi egiten dialako, eta abar, ez, gaur eguneko munduan, ikusten ditugun hainbat eta hainbat gertakari migrazioa, guen adibidez, Ukrainako gerra dala eta hor, ez, petroleua ez, gaza ez, sartzen utziko jo, beste jo utziko, embargoak jarriko ditugu, ez ditugu jarriko, egunero, gure komunikazio bidetan, pilpilean dauden gaiak dira, eta ben zenatokia hain zuzen, zenatoki nagusitako bat, portuak, mollak. Hori, esan behar nizun, aipatu duzu Ukrainiako gerra, beste bat egoeretan ere adibide izan daitezke, mollak badirela boterearen ejekuziorako espazioak ere. Badu asko, mollak, ez? Oso romantizismotik eta baita pragmatismo politikotik, militarretik, denerako ematen dute. Akaso ez hainbeste euskal mollek, hori gero kontatuko diguzu, baina orokorrean mollak badu, ez? Gaitasun hori boterea bete arazteko ere, boterearen eredu edo. Bai, azkenean molla hain zuzen botereak bere ekimenean jartzen duen muga bat da, onera arte iristen da boterea, ez? Azkenean lurralde baten amaierako, botere batek agintza esartzen duen lurralde baten amaierako ate hori edo muga hori da, ez? Molla, eta hain zuzen, hortxe garatzen dira, botere horren aduanak, botere horren indar, polizial, militar, eta bar, ez? Hala da, boterearen gune edo adierazpen bat da molla. Eta beti ala izan da, historian zehar,
beti ala izan da, euskal historiari dagokionez, mendetan hemen izan zian gatazkak, aduanak kostaldean izan berdute, edo Ebro ibarrian egon berdute, azkenian foralitatearen inguruko gatazka zorrarazizun arazoa, hoxe izan zen, portutan jarriko ditugu aduanak, edo Ebro ibarrean egongo dira aduanak. Horrek, nolabait, kakastuzun 19. mendeko egoera politikoa, eta horrek sortarazi zituen hainbat gerra, eta hainbat kontu ez, hain zuzen, boterearekin zuzenean lotutako guneak dialako, bai. Azal berdea iratzarri zen itxas barea azaldu ziren. Duela aste batzuk hemen izan genituen Julio Villar eta Ibon Gaztainazpi EP3 liburuaren euskerazko bertsio hori aurkezten, eta pentsatzen dut ark edo naramala pentsatzera itxas nabigatzaile batentzat portuak, moiak beste esanai bat ere hartzen duela, ezagit portu onera iriste kontzeptu hori euskeraz zuzenegia den, baina gazteleratik akaso hartutako llegar a buen puerto, hizkuntzan ere badago hori, portuak moiak esperantza ere suposatu du, gotorleku, babesleku, ekaitza datorrenean nora ies egin, pixkat denak errepasatzen joango gara, iruditzen zaitez moiak ematen duela Xabier hainbeste interpretaziorako, hainbeste testu ingurutan errealitate izateko, eta hortik ere, babesleku izateko, ekaitzetik iesi edo gerratik iesi. Moia konkretu batera iristeak ateratzen zintuen guda espaziotik, eta gauza askotarako ematen du. Bai, hala da, batetik babesleku naturala da, azkenian aitatu deun ekaitzetatik eta babesteko, eta askotan metafora bezala erabili izan da moila edo portua, adibidez, Elizak askotan erabili du, Elizako antzinako kanta askok eta adibidez Aur Jesusen ama, hain zuzen Tolosako kanta, Tolosan sortutako kanta horretan, agurpegatarien kaia eta estalpea. Esaten du, Amar jinari esaten dio hori, kaia eta estalpea, hau da, babes gune bat, da egia da, beti izan da, portuak izan du hori, irakurketa hori edo funtzio hori, babes leku. Eta baita ere, aitatu esun bezala, etzaien erasoetatik, babesteko guneak ere izan dira, eta ikusi beste ez daukagu, Euskal Herriko portuak askotan izan dira gotortutako guneak, Donostia gotortuta, Hondarribia gotortuta, Getaria gotortuta, Pasaian ere handago sarrerako Santa Isabel gaztelua, eta abar, gotortutako guneak, eta orduan, baita ere, gotortutako gunedian momentutik, borroka zelai izan dira baita ere portuak, portu bat zure menpe izatiak, suposatzen dulako indar militarrak bertan gorde ditzakezu, babes ditzakezu, baino erabili ditzakezu. Beitu adibidez, ni usteet adibide oso esanguratzua eta bere ala ulertuko dugu Gibraltarren kasua, Gibraltar da portu bat. Eta Inglaterrak, hor dauka bere esku, gaur egunian oraindik, portu hori eskutan izatiak, nolabait suposatzen du, Mediterraneoko navigazio edo, hobeto, estretxoaren, hortxe, Afrika eta Europa arteko itxasgune erabateko estrategikoa, hortikan pasatzen dalako munduko trafikoaren zati handi bat hortik pasatzen da, orduan portu hori kontrolatziak, suposatzen dut trafiko hori kontrolatzia, orduan aldertuetik ere, estrategiaren ikuspegitik ere, estrategia militararen ikuspegitik ere, ze garrantzia duen portu batzuek zure menpian edo potentzi baten menpian izatia. Behin Txilen enbilela, Valparaison, topatu nuen antxe muño batean, ferro deritzaten horitako batean, munduko musika instrumentuen museo bat. Eta, ezinbestean musikari izan da, eta antropologia ere zaletasun izan da, ona sartu barra daukat, eta antxe sartu ginen bisitan nintzen lagun bat, eta biok, eta antxe bi gizon, gazte bat eta helduago bat, bata judutarra, bestea musulmandarra, eta judutar honek gazte garaian arkitektura ikasketak egin, eta haren ikasketa amaierako proiektu gisa, nahi zuen portu inguruko edo, orokorrean Valparaiso dena da, ia portu inguru ez da, bertako arkitektura tradizionalaren analisi bat egin, eta antxe
arkitektura ikerketa horiek egiten zebilela, entrevistak egiterakoan eta barba jendeak esan zen, bai, ojo, garai batean itxasotik heldu zanda, eta antxe zegoen, ez da egite, trompeta zahar moduko bat, eta bai, hau eta antxe zegoen, zarra bete moduko bat, bai, eta beste hau eta antzegoen, euskalo, nondik iritsitako iruzulotako flauta bat, eta bai, eta beste hau, eta tira, Argentinatik iritsitako akordo izar bat, eta horrela instrumentuak etxe bakoitzean topatzen joan zana, eta horiekin osatu zuen museoa, Euskal herrian ezagutzen dugun bezalako txistu bat ere bazuen, horra txistuen inguruan ikerketa asko egin dira, eta denak ez daudera bat ados, baina tiro iruzuloko flautaren inguruko Euskal ereduko flauta bat ere bazutenan, eta guzti hori portuaren ingurutik ateratzen, ez? Ikerketar, arkitektoniko ura oso antropologiko bilakatu zen, eta azkenean proiektu hartan beste mutil musulman darrau bide lagun, eta bien artean osatu zuten, eta gaur egun munduko beste tokitatik eta beste modu batera ere heltzen zitzezkien noski instrumentuak, baina hori guztia portuan bertan gertatzen zen. Beraz, portua ere, Xabier, eta Euskal Herrian gertatuko da, bada ez, historiaren espazio bateko erradiografia bera ere, batez ere, orduan iaia modu bakarra zelako, gaur egun mugimenduak, desplazamenduak mundutik beste modu batera gertatzen dira, garai batekoak alaxe gertatzen ziren, eta hor utzitako arrastoak horiek betirako diraute, baldin eta bertan gertatu badira, eta hortxe analizirako espazio handia sortzen dena, ez da? Bai, azkenean harreman bide izan dialago portuak, ez? Azkenean herrialde desberdinen arteko, botere desberdinen arteko harremanak, kultura desberdinen arteko harremanak, portuetatik barrena eman dia zergatik, aitatu ezun arrazoiagatik, ez? Gare batean, munduko punta batetik besteako lurralden arteko harremanak, ezinbestian itxasoz bakarrik egiten zialako, ez? Gaur egunean baditugu beste medio batzuek, hegazkina, eta hor daudez. Baina gare batean itxasua esan, ez? Harreman bide bakarra, eta, itxasoetan barrena merkantziak, noski, pertsonak, eta pertsonak mugitu dian enean, kulturak. Kulturak mugitu dia, eta erainak. Orduan, handik eta hemendik, etorritako erainak, portuetatik sartu dira, lurraldetara, edo irten dira beste lurralde batzuetara. Eta gaur egunean ere neurri batean gertatzen da, ez? Egia da gaur egunean beste garraio bide batzuek eta baditugu, eta askotan ez gara konturatzen, baina begira, joandaneko udara parte hortan eta hor egondian hainbat portutan eta gertatu dian embotellamentu edo atera ezin merkantziak eta hor kontenedoreak eta geldikan da txipak eta etziala iritsiko kotxeak eta egiteko, eta gaur egunean ez gara konturatzen. Hori dena itxasoz etorren, bai? Itxasoz etortzen dela, guk egunerokotasunean erabiltzen ditugun hainbat gauza, itxasoz datoz, ez? Txinak adibidez, esaten dugu gaur eguneko munduko talierra edo fabrika txina dala, ez? Eta txinak ekoizten ditun ekoizpen gehienak itxasoz banatzen dira munduen barrena. Eta hori etenezkeo, berehala igertzen dugu, ez dago hau txipik, ez dago hau faltasegu, bestia faltasegu. Eta berehala azten gara konturatzen, ez? Gabezi hori. Eta, eragin horiek, merkantziekin batea, merkantziek azkenean bizikerak, ohiturak dakaztate behagin batea, ez? Eta orduan, gaur egunean ere, neurri handi batian, nahiz da ez konturatzez gehan, itxasoz banatzen jarraitzen dute, eta gure lurraldera iristen, noski. Bai. Musika jarri nahi, no? Baina bestu aurrera egin nahi. Argiak itzali dira portuaren ondoan. Tira, baina zentratu beharko dugu aipatu dugun moiak tradizioz berritzaileak erakusketa honetan, eta lehen galdera bat utzi dugu airean, berrikuntza alda gure tradizioa. Galdera hori botatzerako ziurrenik afirmaziora ere iritsiko zinaten, Javier, baina tira, berrikuntza alda gure tradizioa. Ala dirudi. Pixat, bi arrazoigatikan izenburu hori ez, erabili dugu. Batetik askotan,
eta batez ere gaur egunian, ez? Ba, portutara begiratzen degunean ikusten dugu askotan, eta batez ere arrantza portutan, ba, iraganeko zerbait balit bezala, ez? Edo arrantzera tradizionalak askotan erabiltzen dugu hitz traidore hori, ez? Ba, nego traidorea dalako, ez? Tradizioa askotan lotzen degulako iraganarekin eta antzinako kontuekin eta gauza horiekin, ez? Eta askotan portuak horrela begiratzen ditugu, ez? Ba, iraganeko zerbait, edo antzinako zerbait, edo tradiziotik jasotako zerbait izango balia bezala. Eta askotan baita ere, eta batez ere, historialarion artean, ez? Ba, euki degulako, eta gaur egunean oraindik irakurtzen ditu nik idatzi berriak dian lanetan, eta horrelako joera bat, ba, pentsarazten diguna, ba, Euskal Herrian, bueno, ba, izan ditugun berrikuntza oro edo aurrera pauso oro, ba, kanpotikan etorriak izan diala. Alegia, ba, ez dakit, ba, gu hemen historiaren, ez dakit, sufriente gutzak izango bagina bezala, ba, kanpotikan datozen gauza jasotzen ditugu, eta kito guk hemen ezer garatu espaginu bezala, ezer kanporatu espaginu bezala, ez? Eta bueno, ba, gauzak ez dira horrela noski eraginak jaso ditugula, hala da, eitatu dugu ez, ba, eraginak etengabian datoz, baino guk ere ardura ondila daukagu, munduan segertatu danagin eta segertatzen danagin. Orduan, bueno, ba, hor dago gure tradizio bat, ez, ba, kanpora artetzeko tradizioa, mendetatik datorrena, eta kanpora artetzeko, ba, bueno, ba, berrikuntzak egin behar izan ditugu, itxasontziak eraiki behar izan ditugu, teknologia berriak garatu behar izan ditugu, bueno, ba, hor dago ez, ba, Ternuan, San Juan Baleontzia, eta bar, eta bueno, ez gara hasiko guen aitatzen hori denak ez, baina nolabait ikusten gendun badagola olako gure historian konstante bat, edo ez, etengabian mantentzen dan joera bat, eta izan da, ba, bueno, berrikuntzak egin behar hori, ez, ba, nolabait gure lurraldeko pobretasun ekoizpen, nekazaritza ekoizpenen ikuspegitik ez, ba, bueno, ba, azkenian kapotikan ekarri behar izan dugu beti jangarria, bertan osatze ez gendunago bergendun guztia ez, eta ordan horrek eraman gaitu, ba, merkiago ekarriko badeu, ba, ontzi hobi egin berko du, azkarragua, ez, eta ordan hor egon da holako tradizio bat, ba, nolabait berrikuntza sortze horretara eraman gaituna, ez, ba, ala beharrez, baina ala da. Eta noski horrek ondorioak izan ditu guetzako, esan gure historiarako, eta noski jungean lurraldetan ere, ba, honeago edo txarreago, ba, hor ibiligea, ba, bertako ekoizpenak honez edo txarrez, ba, hartzen eta gurea ekartzen, bai. Esango dugu, gero, aipatuko dugu, ba, bueno, Itsas Museoaren funtsiz gain beste erakunde batzuetako piezak ere izango direla erakusketan, baina oinarrian, bueno, ba, hortxe izan direla, ez Itsas Museoaren funtsetan edo oinarritutako elementuak, bertan, ez dakit, garapen hori erakusten duten, ez dakit, maketak, makinak, arrantza tresnak, kuadroak, grabatuak, eskulturak, argazkiak, filmak, pieza arkeologikoak, dokumentuak, eta beste inbat gauza erakusten dira, eta badaude piezen artean batzuk nabarmentzeko modukoak, Xabier, bueno, konta eguzu zuretzat zein diren pixat erakusketaren nola mugarri diren elementuiek. Bai, hori izan beste arrazoitako bat, ez, erakusketa antolatzen beste arrazoi bat hori izan. Museoak bere funtsetan ditun bilduma nagusienak, hain zuzen dira, jundaneko 2 mendetako kontuak biltzen dituztenak. Gure funtsetan ez daukagu erromatar garaiko bilduma ikaragarri bat, edo erdiaroko bilduma ikaragarri bat, beste lurralde batzutan izan dezaketena. Gure museoaren bilduma nagusia, hain zuzen, jundaneko 2 mendeabetan sortutako gauzez osatuta dago. Eta ze gauzak, aitatu dituzu ez, hainbat, eta hor, ez dakit, batzuek aipatzea jarrita, badaude niretzako oso ederrak dian margolan batzuk badaude itxasontzi batzuei buruzkoak, bat aitatzekotan nik aipatuko nuke San Ignacio de Loyola zamaontziaren oleo oso eder bat, 19. mendekua. Ez, barkatu, 20. mendea zierako oleo bat da, eta zertzen San Ignacio de Loyola hori, babitu Espainian izan dago lehen petroleo ontzila,
hain zuzen itxasontzi hori izan zen, Donostiarra zen, Pasaian. Egoten zen, baina Donostiarrak zituen nagusiak. Eta, itxasontzi horren oleo, garai hartan egindako oleo edar bat, hortzen dago. Aipatzen jarreta baita ere, badaude makineak, eta makinen artean aipatuko nituzke motorrak. Gaur egunean ere behitu ez, ze gaurkotasuna duten motoreek, ez, gasolinazko motorra bai, motor elektrikuak, hor gabiltza, ez, gaur egunean ere, pilpilian dagoen gai bat da, eta askotan ez dugu gogoratzen, motorgintza Euskal Herrian itxasotik eratorritako zerbait izan zala, lehen gasolinazko motorra gain zuzen Zumaian ere egitzen hasi zian, eta badirudi estatuko lehenenguak izan ziala, ez autoentzako, baizik eta itxasontzien motorrak ere egitzeko, eta ordan baditugu Zumaiko motorrola horietan eraikitako iruzpalau motore, bai lurrun galdarak eta bai gasolinazko motorrak, 100 urte dituzten motorrak, eta nik uste baita ere oso ederrak diala ikusteko, eta gaina daude oso erabat burdinez eraikitako sendo eraikitako zeak dira, motorrak dira, da orduan konservazio aldetik ere, garbitu bat eman, eta benetan ikusgai daude, eta oso ederki, eta oitako bat gainea, hain zuzen, lurrunezko motoroitako bat, martxa, jartzeko aukera dugu, ez noski zua piztuta lurrunez mugituta, hori ezin gendun egin, baina lurrunaren ordez jarri diogu transmisio bat, motore elektriko batekin, eta, funtzionatu egiten du, motore hau negan funtzionamenduan dago. Lurruna erantziko bagen dio, pistoiak eta gora beran ikusten. Pistoiak eta danak, martxan ditu, eta enboloak, eta denak, eta orduan, badaude olako pieza interesantiak, teknikaren ikuspegitik ere, teknikaren bilakaeraren ikuspegitik, interesanteak dianak. Oiek, Xavier, elektronika aldetik txip faltan eta ez dira geratu, ez da motorroiek. Oiek, mundua geratzen bada ere, oie martxan jarrituko dute. Olio pixia bota eta segi aurrera. Aizu, akaso narratibarako eta fikziorako joko gehiago ematen duelako? Beste guztiak ere ematen du, gidegintzarako espazio asko, baina nik hemen ikusi dut badagoela kontrabandoko zilarrezko lingote bat. Eta horrek, sortzen du, ez batean imaginario estetiko oso bat, gure kostetan ere, gertatu zena, eta horren berri ematen du. Hor da ez beste jarduera bat, portuekin lotutako ez, kontrabandoa. Eta noski, lehen esan dugu, boterea dago momentutik, kontrabandoa sortzen da. Botereak azkenian, zerga horiek erantzitzen ditulako, aduana horiek sortzen ditulako, eta horrek berak ekartzen du askotan, zergaz kanpo, gauzak egitea. Eta hori da kontrabandoa zuzen, eta hor badago, Getarian topatutako, urte gutxi topatutako ziliarrezko lingote bat da. Leheno aitatu dugu, ez? Euskal itxas jarduera horiek, oneago eta txarreago, esan edet ziliar hori Ameriketan, badakigu nola ateatako ziliarra, bertako eskulana egoera jasartu batian erabili jaz sortutako ziliarra, eta ziliar hori legez kanpo, zergai gordaindu gabe, badakigu ala dala, ez bai dauka zergak ordaindu ondoren jartzen zitzaion zigilua, ez dauka zigilurik. Orduan, kontrabando zekaretako ziliarra, eta hor ere, beste kontu bat esan berdala, Euskal Herria, muturrian egontzan mendetan kontrabandoari dagokionez. Hain zuzen, Euskal Herria itxasbastar hortan egotiak, eta gaina muga giro batian egotiak, mendetan zehar muga giro bat izan da Euskal Herria, Nafarrua dala, Inglaterra dala, Frantzia dala, Aragoi dala, Gaztela dala, hortxe borroka zelai izan da, hainbat erreinuren arteko borroka zelai, eta mugagune. Eta mugagune horrek ekartzen du baita ere, kontrabandorako gunea proposa dala, zergatik, mugaz bialdetara herri berdina gaudelako, eta orduan, azkenean, harreman kulturalak, personalak, familia artekuak, eta hortxe,
eskailera atzetik, hortxe, zilarra, eta ardoa, eta abar, tabakoa, eta danat ez dana. Ez pasa izan da, eta hori ere nahi gendun nolabait bildu, eta aukera edara ematen zuen lingote honek, zilarrezko izateak behar daukan morboarekin, azkenian. Bai, ez da. Morboa sortzen du, zerbait burreskua edo zilarrezko izateak morbori sortzen du, eta egia da, beste pieza garrantzitu bat dala, bai. Esker, orain itxasoa gara. Malkoei irriparrei eta gauza askori esker, baina bai herri hau itxasua ere bada eta hori erakusten du, erakusketa honek. Esan da bezala Euskal Itsas Museoan Donostian topa dezakezue eta analisi praktikoagoan murgilduta, esan daiteke bi solairutan dagoela banatuta erakusketa, beko solairuan kontzeptu nagusiak topatuko dituela bisitariak, moia, itsasoa, berrikuntza, eta laugarren alor bat edo tradizioz berritzaileak, hortxe, nolabait erakusketari izena ematen dion kontzeptu hori, eta Xabier azaltzen ari zena ez, izan garela nolabait tradizioz ere berritzaileak. Lehenengo solairuan berriz moien bilakaerari erreparatzen zaio Xabier, antxe 100 urteko hola traola moduz aipatzen dituzu, ondo dago, kulturerentzia, ekintzailetasuna, bestalde iraultza eta gerra gatazka eta eraldaketa, eta hortik aurrera itsasoen mesedetan egin diren ekoizpenak, industrializazioa nolabait, eta baita itsas zerbitzuak ere. Beraz, aipatzen ari garen moia batek portuak eskaintzen dituen ia helduleku analitiko edo analisirako helduleku guztiei egin diezue referentzia, eta bisitariari esango digu, bertan edozein erakusketetan bezala igaro dezakela ez da. Denbora gutxi edo ikaragarri pilaz ondo aztertzen hasiezkero material asko dago bertan arratsalde pasa luzea egiteko. Bai, eta gainea zuk ederki direzio bezala bi eremutan banatze horrek badu arrazoi bat, ez? Azkenean pieza ugariko erakusketa bat izango da. Ez da izango erakusketa bat pieza bakanak ditunak eta nolabait sakontzen gehala pieza horien esanguratasunean edo adierazten dutenean. Ez, kontrako bideari ekin diogu, pieza ugari ditu, baina pieza ugari jartze horrek eta arlo desberdin asko ikutze horrek, eitatu ditugunak, babesgune, kontrabandogune, merkataritzagune, boteregune, gatazkagune, azkenean horiek piezen bitartez nolabait ikutu ditugu, baina bai horrek behartzun nolabaiteko kontzeptuen adierazpen bat, ez? Aurretikan behartzun, bestela izango litzake, gauza oso axalekoa. Eta bai axalekoa da, ez? Esan nahi dut, azkenean, gure museo bat txikitia da, eta ez du aukera ondirik ematen gehiagiza kontzeko, baina bai nahi izan dugu nolabait ikutu, eta nolabait kontzeptu horietatik abiatuta, bertaratzen denak, izan dezala nolabait gogoeta egiteko aukera, nahi dun gaiari helduta, harremanari helduta, edo gatazkari helduta, edo merkataritzari helduta, edo kulturari helduta, edo nahi danari helduta, bai. Itxasoa gara. Tira, eta hau bisitatzeko modu asko dauden, norbera bere kabuz joan daiteke erakusketa bisitatzera, eta bertan dagoen material didaktiko edo erakusketa azaltzen duen materialarekin norberak dastatu, baina bestalde, ikusi dugu, martxotik aurrera erakusketari lotutako hainbat jarduera antolatu dituzuela, topaketak, bisitak gidatuak, emanaldiak, familia tailerrak, dena museoaren webgunean dago, baina batzui hileko azken asteazkenean esaterako, ia guztietan, egingo duzu alako topaketa ontziratu zaitez, zuzeu gozara Xabier eta gonbidatu bat, nola baite, bakar gurekin hemen solasean egiten ari zaren hausnarketa hauen girotik, ez? Han ikusgai dagoen horri testu ingurua ematearren edo, ez? Bai, oso interesantea irutzeu eta aurreko erakusketetan abilean jarri dugun esperientzi bat da hori, ez? Islari bat ekarri berrian, berak, bere gaia besteik gabe jorratuko duna, eta entzulegoak entzun, eta bukaeran galderak egin. Horrela planteatu berrian, iruditu zitzagun oso aberazgarria dela, nola baiteko, elkarrizketa bat sortziak, gai baten inguruko elkarrizketa bat, noski adituak
landuko duen gai horren inguruan, eta elkarrizketa sortze horrek nolabait piztarazten du entzulegoaren artean ere parte hartzeko gogoa, nahia eta atrebentzia. Askotan atrebentzi faltagatik gehatzen gehalako, nik esango nuke hau bestia, gogo eta hau bestia. Eta azkenian, gai hau guztiak zer esana sortzen dutelako denongan. Denok dugu azkenian lotura bat gai hauekin, gai universalak dia. Eta orduan, nik uste oso aberazgarria gertatzen dela, etortzen dianak, olako topaketetara etortzen dianak, ben esperientziak, gogoetak, oroimenak, oroitzapenak, adirazi ditzatela, eta nolabait hor, sortu ditezela, elkarrizketak giro horiek, eta nahi izanezko baita ere, eztabaida giro hori ere, bai ez. Eta aurrekoetan, Tromelinen jundan urtean eukidegun erakusketa horren inguruan, esperientzia oso interesanteak sortu zian, ez? Esklabutzaren inguruan, itxas trafikoaren inguruan, eta pixkat, hildorreri jarraiki, portuak ardatz bezala hartuta, gai universal horiek garatzen jarraitu nahi dugu, datozenekin. Itxas museoko erakusketaz gain, itxas museoak aztertzen dituen espazioiek, moiak berak ere bisitatuko dituzue tarteka, moietako bazterretan zehar da esperientzietako bat, bestean moiaz moia, pixkat erakusketatik atera eta lekuan bertan, jendearekin alako analisiak egite aldera, eta bestalde, hemen ikusi dugu ez, iaetan bain ere gordailua itxastarra, nolabait lehen aipatu dugun, erakusketa osatzen duten beste hainbat erakundeen artean badagoelako gordailua, akuariuma, Euskal Filmategia, ZIZ eta Oaskore S.A. Baina gordailuak berak ere baduelako, ez, gure kulturaren gordetzen lanaren gotorleku izakera hori, eta bertara jotzea ere badelako, ez, pixkate gure historiari zagutzeko aukera bat, ez? Bai, eta gaina, esan dezun bezala, ez, loja hundi hori, ez, Euskal Mollako loja hundi hori, hain zuzen gordailu hori, ez, hor kultura materialan, nahi badezu, jasotzen duen gune hori, nolabait badu lotura, ez, Mollaren funtzio horrekin badu lotura, eta gero, gordatzen ditunan artian, hainbat eta hainbat bilduma daude, museoarenak eta museoarenak ez dianak, aitatu dituzu, ez, beste erakunde batzuek, eta hor daude hainbat gai batetik arkeologiak beak sortu ditunak edo aurkitu ditunak, baina baita ere daude beste bilduma, beste erakunde batzuen bildumak itxasoarekin lotura zuzena dutenak. Itxasotik eratorritako gaiak dialako edo itxasoak sortarazi ditun gaiak dialako, eta orduan, dena noski ez dugu ekarri erakusketa honetara, ekarri dugu gordailuan dauden gauzen ordezkari batzuk bakarrik ekarri ditugu, eta hor aukera, nahi ginun aukera bat nolabait zabaldu baitare jendeari, gordailura sartu eta gordailuan dauden beste eduki bertan dauden bilduma horietako gauzak ikustarazi eta erakustarazi eta ulertarazi, bai. Odeiak azkartu azeruan. Uste dut nahiko sakon aztertu dugula moiak tradizioz berritzaileak erakusketa honen muina, baina muina behar bezala ezagutzeko onena Euskal Itsas Museora jo, eta bertan izan zuen kabuz edo izan aipatu ditugun bestelako bisita dinamizatu hauen bitartez, gure herriaren historia, nortasuna eta aipatu bezala moiek dituzten adaxka horiek guztiak ezagutzeko aukera izango duzue. Xabier Alberdi, Euskal Itsas Museoko zuzendariari eskerrak berriro. Eskerrak. Ez da dira beste urte bete pasa, hurrengo erakusketara bitarte guri bisita egin, eta zurekin solasean aritzeko plazerra baita. Eskerrik asko, Xabier. Mil esker zuei, izan ondo. Odeiak azkartu azeruan. Lauzaumelak baduaz lehortzen. Eguzki begia da zeruan, eta badakigu elkar ondortzen.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Abenduan hitz egin genuen azken aldiz Ander Arandiarekin eta Garbi Arroyuelorekin. Irailean abiatu ziren Euskal Herritik Ugandara bidean, tanden bizikleta batean, eta une honetan Ginea Bisau aldean dabiltza. Azken asteetan Gambia eta Senegal zeharkatu dituzte eta egun batzutako oporraldi ere izan dutela esan digute, bizikleta albo batera utzi, eta atseden pixka bat hartzeko asmotan. Berriz ere martxan dira eta gaurko etapa amaituta, beraiekin hitz egiteko moduan gara. Ander, Garbi, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Julen, arratsaldeon. Arratsaldeon, bikote, ondo altziate. Kaixo, inigo. Ondo, hementxe, geoztako aldeago bero eta humedade gehixiokin, baina ondo gaude. Oain pozik zuekin itzen barreunako tarte honetan. Ederki, bueno, aipatu dugu, abenduan hitz egin genuela azken aldiz, konta iguzu, abendutik orain arte nondik barrena ibilizareten eta zer egin duzuen? Bai, aurrekoan egin ditugun kilometrok eta ibilidaren, bizikletan ibilidaren egunak errepasatzen, ikusi genuen, zuekin hitzein genuen egunak markatu zula lehen bat eta gero bat, bizikletako ritmoan. Zuekin hitzein genuen izan zen, atera eta 3 hilabetetara, eta ikusi genuen, hilabetean, 25 egun, 23 egun, 22 egun, ibili eginela aurrenengo 3 hilabetetan, baina behin Mauritaniara iritsi eta gero, ez dakit, eguberriak tokatu zirelako, urte zaharrak, ritmoa bintzat bizikletana zetxin genuen, eta 20 piko egun etapa genitun aurreko hilabetetan, laugarren eta bosgarren hilabeten, 10 egun ibiligea bizikletan osake pentsa. Azkenean Mauritanian geldialdi handi bat genuen, eguberrik zielako, eta gero Senegaletik aurrera erakunde desberdinak ere bisitatu ditugu, eta horrek ere, herrialdeak beste modu batetara. Amaitu genuen desertua, ere, pizka, hasi dira beste estimulo diferente batzuk agertzen, ezagutu ditu familiak, hemen Senegalen igual errezagoa da sartzea, eta baita ONG-en kontuarekin, ezaki horrekin sartu gara barruraino, sukalderaino, familiak ezagutzera, eta euskaldun proiektuak eta ezagutzen, eta, dedikatzen ari diogu denbora gehiago, ez? Akaso, Ander, Garbi, bizikleta egun kopuru hori jeistea esaten ari zaretenarekin ere badu lotura, ezta? Ez da bakarrik, ez dakit, nekea pilatzen doalako eta indarra dosifikatu behar direlako, baizik eta ibilbidean zehaztuta zenituzten hainbat puntutara iristen ari zaretelako eta horiek bisitatzen ari zaretelako. Biak batean. Bai. Bero asko egiten du, Anderrek esan duen bezala, baina egia da markatu ditugun puntuak ikusten ari garela eta gehiago, porque hemen ari gara deskubritzen gehiago, batek esate dizula beste badagoela gertu eta joateko, eta azken aliatzen gara. Batek, erakunde batek beste gomentatzen ditu, eta gero nahi gabekon batzuk ere ateatzen die. Karreteran goaz eta aldamenean eskola bat, eta proiektua edo eskola eraiki duen erakundeak kartetxoa jartzen du, eta askotan ikusten dugu, la Junta de Extremadura o la Junta de Andalucía ez dakit, eta interneten sartxeatzen deu, eta zeitun pozik esaten digutela, hemen norbait baldin daukea, bulegon bat edo langileen bat, zeitun bideratzen digue juteko, bisitatzeko, eta
eta hori, gaur adibidez oso pozik gauden hemen Burkina ni Jesus. Ginea Bisauko proiektu batean, Cácereseko ONG bada, Sogiba izena duna, eta hori, bikote gazte bat, gure adinekoak, kooperante lanetan zebiltzanak oso jatorrak, eta esan dugu, hementxe beste egun bat lasai harren pasatzea daukegu, ez? Baina, erabaki dugu aurrera jotzea, eta bueno, denetik pizkat julen, zuk esan duzun bezala. Leku bakoitzen gauza gehiago ikusteko, eta gero nekeare bai, bezurrik esango. Nekea, eta neke fizikoa, eta neke fizikoak eragindako neke emozionala pizkate bai, ez? Betiko monotonia hortatik pixka ateratzeko beharra, ez? Bizikleta, bazkaria, sua piztu, zinda kanpaina zabaldu, ura bilatu, nora iritsi behargean, mapari begira eten gabe, pixka horrek bai faktura pasa izan dugu, emozionalki asko. Eta gero igual faltan butatzen duzuna, askotan dira harremanak, ez? Harreman zuzenak edo gertukoak. Eta batutan agertzen denean olako harreman bat, edo, erderaz egiten da norbait, eta erreztu egiten dizula egun bat zauden lekuan. Laguntxoak, ez? Laguntxoak, eskertzen da asko, egoera honetan, eta ja, gara magula 6 hilabete atera ginela. Bost, barkatu, bost. 5 hilabete, bihar, bai. Bai, hori da, bai. Hemen ari gara ikusten, bideo diez jarraitzen gaituztenok ikusi dituzte dagoeneko zuen hainbat irudi, baina oraintxe ikusten ari garena, zuen ibilbidea, eta uste dute ondo dagoela ez, azkeneko denboratxo bat pasada itzin genuenetik entzuleari freskatzea, bidai honetan egiten ari zareten, ibilbidea alegiatik irten, eta hemen ari gara ikusten bidea, zuzen momenturen batean nik mapa gaizki interpretatzen badut, Bilbotik jetxi zineten Burgoseraino, Palentzia, Valladolid, Zamora, Salamanca, poliki Andaluzian murgildu, eta antxe, igaro zenuten Gibraltargo lurmutur hori, Tangerrera heltzeko, edo, behintzate Marokora heltzeko, eta behin Afrikan, poliki joan zarete jaisten Maroko guztia, Tinerir, Oarzazat, hortxe ikusten dugu, ez? Nola ja Agadirren hegoaldetik, gaur egune, oraindik okupatuta jarraitzen duten Sahara, Mendebaleko Sahararen lurraldeetatik jetxi, hor ikusi dugu Elaiun, pixkana Mendebaldeko Sahara guzti horretan barrena, ea baxagoak uzen iten gehiago jaisten, hortxe ikusten ditugu, Dakla, Lauera, eta poliki Mauritanian sartu zinaten. Diot poliki, zeu hemen ari gara esaten, ibilbidea lau hitzetan, garbi Ander, baina Mauritaniara heltzeko bakarrik, ja indar batzuk utzi zen dituzten bidean, ez? Joe. Bai. Emozionantea da entzutea, kontatu dezen bestela, oso ondo erritxoak, guazazate eta baziken pasa ginen da. Hori etortzen zezkigu irudiak ere. Zapenak eta irudi aspaldiko kontuta zaigeala, eta, duela bi irudia beteko kontuk die, eta bai, Penintxula, Marruekos eta Sahara, hori, hilabete bakoitzean, 1.300, 1.200 kilometroko batez bestekoa atea zaigu. Eta nahiko serioa zuen bizikletan pedaleatzekoa, eta terrenoak ere, ostarako, horretxeagoa zan, janaria ere, pixkat, detaile, arrazoiak topatzen azte bat inbagagoen zeratik intzetsi duen ritmoa, janariak topatzeko ere errastasun eta kalidad daudeko janaria, ez? Marrokozen almendrak eta olioak eta dena. Atzu jabetu ginen hortaz ere. Goxoa eta etapa nahiko potenteak egin genitun. Marrokozen atlas zeharkatu genuen, hori da, desnibel handiko etapak, eta oso, egia esan arro egin genitun hilabete eta zaurnengo horiek eta oaine bai, pixka jetxi indala eta zenbatik baloratzen jartze gara eta 1.200 kilometro itxetik hilabete baten, de repente 500 kilometro itxera azkenengo
2 hilabete bakoitzean. Eta Hemen egia da bero asko egiten duela, baina asko, eta horrek markatzen dizu ordutegi bat egunero. Eta azkenen hori, saiatzen gara atzatzen 6:00 edo, 7:00 ateratzeko bizikletakin, eta ja 11:00 aldera ezin da gehiago eman. Bero asko dago, ondar asko dago, hemen asfaltatuta dagoen karretera bakarra, da nazionara, eta ikustekoa da. Eta batzutan ondarra egin dago, baita ere. Eta ez dago bat asfaltatuta, orduan dago hori ondarra edo non. Eta horrek zikatzen dizu asko ahoak, eta ez dozu arnaz hartzen ganorak. Eta, zailagoa da, egoera zailagoa da. Bai. Bueno, Ander, Garbi, atzo, gaurko elkarrezketa hau grabatzeko hitz egiten aritu ginenean, 3 ardatz aipatu zen izkigu zuen, nolabait ere azken asteotako edo azken egunetako ibilbidea hau laburtzeko, horietako lehenengoak Gambia. Eta zuek idatzitako irakorriko zuzenean. Gambian lagunak atera zizkigu bazter guztietatik. Bai, Gambia... Bai, herrialde zaila, herrialde txiki bat, baina azkenen batxuriak nabarmen ikusten gara, horren beste beltz tartean, eta pixka bat galduta ikusten bagaitue, segituan gertuatzen zen, jendea, zer behar dezue, eta orokorren betiko gauzek izatezien, ez, banku bat, diru pixka ateateko, eta jatetxe bat, bertako jana jateko, eta olakotako beti jendea lagunteko prest, eta hori, egizan... Gero, bigarren, nengo hizkuntza, berez, porque kolonizatuta daude inglesen... Inglesa hizkuntza ofiziala, Eta hori inglesez hitz egiten dute eskolan, eta inglesa haiek ikasten dute txikitatik. Orduan guretzako asko zerrezagoa eta komunikatzea. Karo, lagunak ziren gure alde ere. Haiek gerturatzen ziren, baina gu pozik. Baina arteko herrialde guztitan frantsesa. Hitz egin da, Gambia kenduta, inglesa zala, eta guain gauden Ginea Bisaun portugesa. Baina gainontzekotan frantsesa eta eskertu dugu. Eta hango rastafaierrak, eta bizi diren patxaga, eta musika, eta, Gambia herrialde interesgarri, Ia baino, interesgarri. Eta hori, zagutu duna kostakoa, Gero barnekaldea, berez kostatik 80 kilometro ditu bakarrik, iparraldetik hegoaldea, 80, eta guk eman ditego 10 egun. Berez, 2 egunetan lasai zeharkatzeko herrialde bat, hori, han bisitatu genuen Veronika Ormetxearen Soinu Buga proiektua. Eskola bat dauke, aurreta lehen hezkuntzako ikastetxe bat, eta... Bertan luzatu ginen ere... Berarekin, bera bizkaitarra, eta Garbi ondo urretu zen. Eta nire, baina Garbi hobeto. Bueno, bai? Segi. Ez hori, Gambiako kontu aipatu diguzue, eta gero zuek zehaztutako hurrengo puntua, Casamance izan zen, Senegalkoa, eta hor, esan genezake, bizileta nolabait ere albo batera utzi, eta merezitako oporrak ere izan dituzuela. Bai, hor gainera, sartu ginen Casamantzera, eta zuzen, Gambiatik ateratzen zara berriro Senegaleko hegoaldera, eta parte hori deitzen da Casamance. Eta ez dauka zer ikusirik goiko partearekin, iparraldeko Senegalarekin. Askoz berdeagoa da, jendea irekiagoa edo iruditu zaigu, eta klima beroagoa, berdeagoa, interesantea da. Eta joan ginen zuzenean, Tukasen Afrika detzen da proiektu batera. Hori dago Abenen kostan dago, eta, katalan batzuk eramaten dute, mikotea da, mutila abenekoa, senegaldarra, eta neska katalana. Eta, hori, elkarte bezala montatu dute, alde batetik
egiten dute turismo inmersion kultural edo deitzen diona, eta bestaldetik hospitaletan laguntzen dute. Hospital, bueno, bai. Emaztea medikua delako. Arlo sanitario zen dute. Eta ondo, eta elkartu ginen beste kuadrilla batekin, Tenerifeko 4 neska jatorrekin, beste katalana bat, bueno, bere anaiarekin, eta antxe eman genituen beste 3-4 egun, haiekin. Barkatu. Lasai, bai, entzuten dugu horre, ibilgailuren bat badabilela, entzulei barkamen askatu behar diegu, badakigu ez dela entzunten errexen izaten oraintxe audioaren kalitatea, baino, honek justifikazio ere badu, Afrika sakonean dauzkagu Garbi eta Ander, eta bertan estaldura, interneta, baliabideak, ez dira norberak aukeratzeko modukoak, eta texente ondoari gara dena ulertzen, beraz, eskertzen diogu entzuleari ere, esfortzuri egiten ari bada, eta belarria batzutan pixkatola okertzen badu. Bai. Zerrik asko entzulea. Guretzako ere. Justo gina bizaun ez dago oso kobertura ona, edo seinale ona interneta joaten da eta etortzen da. Imaginatzen dut, hemendik aurrera holan izango dala, gero eta berago gauzak lujoak edo murrizten hasiko direla. Eta interneta hemen lujoa da. Ander Arandia eta Garbi Arroyuelo, Ginea Bisaun zaudete une honetan, bira bidaia egitasmo horretan, irailean Alegiatik abiatu, Bilbotik barrena pasata, hortxe, Ugandara bidean, abenduan izan genuen zuekin lehen hartu emana, gaur ere izan dugu, eta hemendik aurrera ere, aipatu dugu, aukerak ere agian ez direla nahi beste izango, baina ziur, Ugandarako bide horretan berriz ere zuekin bat egiteko aukera izango dugula. Eutsi Goiari, animo bidean, eta besarka da bana Euskal Herritik. Bai, zerrik asko. Zerrik asko, Julen, Igo. Zaindu bikote, aio. Vaya mais vai, faz o que quiser, vai, Salengari ramtoro, ramayo. Agurtu ditugu eta oraindik bideo deiez ikusten ari zaretenok edo streamiez ikusten duzuenok, ikusezak ez duen nola aurre jolasten duten antxe Ander eta Garbiren tandemarekin. Ez da proiektu makala, Julen, ze oso luzerako joan dira, Alegitik abiatu zirela aipatu dugu, ez dagoeneko 5 hilabete. Irailean abiatu ziren. Eta hortxe, bide horretan, Uganda dute helburuan badago, Xabin Gabilondo uste dudela oriotarrak zuzentzen duen Mugwano Lagun izeneko erakunde bat, antxe Ugandan, eskolak eta hezkuntza instalakuntzak eta jartzera dedikatzen dena, azpiegiturak eta jartzea helburu duena, urteak daramatzetea da bertan lanean, eta bertarako bide hori abiatu zuten irailean esan dugu moduan, baina bidean, Garbik aipatu digun bezala, bat proiektu ezberdin bisitatu eta ezagutzeko aukera ere badute, beraiekin hartu emanetan izan dira, eta hoietako batzuk jada ari dira bisitatzen, eta Anderek eta Garbik beraiek esan duten moduan, bidean ere, proiektu horietan beste batzuk ezagutzen ari dira, beraz, erritmoa jetxita, baina gauzak ezagutzen eta esperientzia pilatzen ari dira. 5 hilabete, esan da bezala ez da makala, Julen, ze, norbait jardaiteke ez, bizileta baten gainean, hilabeterako, Santio bidea egiterakoan, nahiko eroso, azpigitura aldetik, errepide aldetik, eta batez ere, norbere eguneroko beharrak asetzerako orduan, izan ez dakit produktu intimoak, izan farmazia edo botika batzun beharra, edo izan Anderrek aipatzen zuen bezala, janariaren beharra, gero eta jakiak lortzeko zailtasun gehiago, jakien kalitateare eskaxagoa, eta noski gorputzak horrelako ordupila ariketa fisikoan diarduenean, behar du, elikadura hori zaindu, eta dena hasten da pilatzen, nekea, denbora, eguzkia, beroa, lo egiteko lekuak ere ez dira beti izaten norberak nahiko lituzkenak, eta beraz, proiektu eta postu haundixa marra, lehen urtean ere izan genituen, ez? Beste bi kolaboratzaile Afrikatik barrena, eta eurek ero bueltan ere kontatu izan digute, momentu askotan oso gustora ibili zirela, pentsa, oraintxe ikusten ditugu, ez? Ander eta Garbi euren tandema eta karrituarekin ondartza moduko batean barrena, eta arrizko ondartza den, edo area bintzan nahiko gogorra dirudi. Dirudi. Eta horrelako momentuak noski magikoak dira,
eurek esaten ziguten. Herriak aipatzen zenitun bezalaxe, Merzuga, Agadir, guri irudia datozkigu, ez? Eta irudi horiek, iruditeria hori hor buruan nik uste betirako mantenduko dutela. Baina, erromantizatu gabe hau, apostu potoloa da. Dudari gabe, eta beraiek ere abiatu aurretik konsiente ziren, ez? Une hauek ere biziko zituztela, bidaia honetan kilometro asko ari gara hitz egiten, hilabete askotako bidaia da, leku berriak dira, eta beraiek bazuten arren nolabaiteko aurreikusitako ibilbide bat, bidean topatzen dituzten ezustekoen menpere egon behar dute, eta handerre berak aipatzen zuen, ezta? Genuen gogoan modu batera edo bestera, errutina hori utzi, ez? Bizikleta gaur nolo egingo dugu, sua, ez dakiz janharia, eta pixka bat, bari dira hauetan, haize pixka bat hartzen zentzu horretan, eta interberritu, eta bideari ekiteko moduan diren. Besarkada bana biali diegu eta bueltan ere emango diegu besarkada hori segia esan, ze abentura politaek kontatzen dizkiguten, berriro eskatuko dizugu barkamena, audioaren kalitatea ez da onena, baina tira, euren testigantza zuzenean jasoalizatea ere iruditzen zaigu badela merezi duen zerbait eta horrexegatik, horrelako apostuak egin ere. Yalifan, yai chakadai pidia. Keep calm and bigarren kafea. 5:23 minutu oraintxe, eta gu bagoaz aurrera txetentxo bat hartuko dugu, ama tabernaren inguruan ariko garazuekin, baina trampetan, pixkat atxeden hartuta, eta segituan Maialen Tellabide gurekin izango dugu, jaza eta politikaren arteko loturan murgildu, eta tira, badakizu, Tellabiderekin beti tekla txuri beltzen artean aritzen garela, pianoak, abeslariak, emakume musikariak, jaza eta politika gaur protagonista izango ditugunak. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Ilabetetxo pasada eta amak konkistan jarraitu du. Konkistatu gintuen aspaldi etxe ingurukoak, ondoren etxera bisitan etorritakoak eta orain munduaren konkistan ere badabiltza, konturatu gabe. Madrid Fusion Gastronomia Kongresuan sukaldarri berriaren lehen saria eskuratuta. Amak erditzen diren bezalaxe sariare erdibitu eginda. Javi eta Gorka direlako garaie, eta bidira, baina kasu inoiz izpide izan dugun kintsugiaren aurkako egin beharko dugu, eta saria hautsi beharko dute, urrea balio baitu, ama sendia osatzen duten pertsona orok, eta eurena ere badelako neurri handi batean. Egila esan gutzako boguk ez genuen ezer espero. Ez da, hola junginean, azkenen ez espero gabe, ondo pasatzea, ikastea, jende honak ineotea, eta egila esan, bira momentun, azkeneako oso nervioso jarri ginen, ze hasieran oso lasa egin den, ja horre eginaren eszenaria jotzeko otan da, ja pixkan nervioso jartzen hasi ginen, eta gehoia izena esan zuenen, Jesukiston poza izan zen, eta Javi justu horran eguta pasa zan, de Javi pixkan deharez hasi zan. Ni lertu initzan, ez da inolaiteko tentsioa askatzen sentsazioa bizi nun momentu hortan, eta nehar baten hasi nintzen, bigote ditu nion, esan nion guk irabazi deu. Baina ez aldezu sinizan ez zuendik ez. Osea, ez genion zentzua ikusten Gorkak esatuen ez genuen espero. Gu baserritarrakin harremana lantzea helburu genuen, ez? Jakintza hori nola jenorri baten berreskuratza da, gero bide berrik topatu ala, egia da, benetan motibatze egin txuenaz konturatu ginala hori zala, ez? Beraztegia bisitakin genitunen, ozaita tarten sartu zanen, ez? Alako, informazio pixkatelarazi eta benetan konturatu ginen baloreak horrek zeukala, ez? Sukaldetik aratago, gure lanak sortzezula jendeangan benetako, ilusio edo gozatze hori. Batek erantzun bat intzigun, esan zion, zuen abangoardia, ez dakiz esan, abangoardia? Ardilatxa, eta astoa berrera biltzea, aragia galtzen utzi uzten ez dadin, hoi benetan abangoardia da, garai batean behar batzana gaur egun erreklamo bilakatzea abangoardia da, izan daiteke. Hor erantzun osta bota genera izan diala ziklok, azkenen baude momentu batzuk nun, oreka elikadura sobiro nontasun bat, oreka bat bilatzean, eta divertitzeko momentua deonez, abangoardia teknikarekin, su artifizialekin jazten dan momentu hori,
Baina iritsi momentu batean, berriz ere lurra, berriz ere horrek hau bilatzeko momentua sortu dan, eta guri dagokitzu zaigun lan hori itea, ez? Da ikusi du beharrezkoa, ez genuako ikusten gure ingurun gastronomiak lotura, ze lotura zekan gure lurrakin, gure nortasun horrekin. Eta gu zer garen ondik atorren, eta betiko diskurtsoen ez da oso zarra eta oso klasikoa dirudien, egia da galtzen nahi dala, eta horrekin batera gure nortasunan parte oso handi bat. Ez dakau modu bat o sistema bat nun hola iketxeun platerak ebera batea edo beste iketxeun azkenen gehien lantzeuna azkenen guk da erlazioa gure hornitzaileekin, baseritarrakin eta bitanakin. Eta nik uste gure errealatuan parte handi bat eta gure plateran sormenaren parte handi bat datorrela behaekin dakaun harreman eta eukitzetxean elkarrizketa hoitatik. Kontuatuena gure ingurua egiz betetako inguru badala. Osea, errealidade pila bat daude eta behaie kontatzea dugu behaien lan aztein dan eta horren atzetikan produktu bat dago, lan erdien da dago. Gukin berduna, hoi platerea eman izorratu gabe. Ikusi dugu jendeak benetan baloratzeula proiektua eta horrelako sarik batzutan behar dia jendea konturatzeko benetan baloratzen dula horrelako proiektu bat, ez? Askotan horren azkar bizia, horrelako kolpe handi batek gogarazten digula gurea ere izan daitekela proiektu potente eta handi bat. Ez eta horrego esatezuna, neurri baten lasaitze zaitu, askotan hartzetxon erabakik ez da erabaki erresa esatea behi aragirik ez dugu kartan jarriko eta astoa eta ardia jarriko txeo, garo, horre bezeroan parte handi bat zalantzan jartzezu, beste bat ez da etzaizu etorriko, esango dulako, nik hauek etxean jaten ituen garai batean eta enez jatetxe batera hauek jatera joango. Eta beste batzuk aldiz, erreklamotzat ulertzeko behar dute horrelako sari bat atzetik, ez? Orduan horrelako sari batek eman diezazuk aukera, guain hartu itxeun erabakik hartzeko, arratsalde batzutan itxi, talde guztia, zerbitzu guztietan batera egon dadin, gauz batzuk hobetzeko asmotan. Orduan aldaketa arrisku handi gaukoak hartzeko erabakiare hartu deu, baino saria irabazi ondoren. Horren horlateko konbentzimendu bat ere eman digulako. Bigarren kafea, asteleenetik ostiralera, arratsaldeko 4:00 6:00. Ostirala, azken txampa, eta gu gai jorapiletsuetan eta ez dakit ilunetan ze jazz kolore honi ere iluntasun puntu bat badario eta batez ere iragana dario. Maialen Tellabide, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ez dugu gaur ostirala hola funky, jazz eta giro dantzagarrietan amaituko. Ez, gaurkoan ez. Pixkat gogorra amaituko dugu. Bai, zoritxarrez bai. Baina, bueno, horakoa da bizitza, ez? Ezin da dana euki beti. Bueno, gaurkoan jazzak, estilo musikal bezala, genero musikal bezala, zein mezu politiko bidali ditun aztertzera nator, ze gauza batzutan igual azten zaiguna edo igual mundu guztiak ez dakizena da, jazzan jaiotzeko momentua oso gogorra da. Ez dator tradizio alai batetik, precisamente, sufrimendutik jaiotako estilo musikala da, esklabu beltzena, estatu batuen egoaldian, konkretuki, eta batez ere 40ko hamarkadara arte, txurientzako divertimendu bilakatu zen estilo bat zen. Eta gainera txurien artean mitxa parodiatua blackface asunto minstrelakin eta haue guztiakin. Eta beste dozein disiplina artistiko bezala, musikak ere bere aldarrikapenerako bidea aurkitzen du, eta estilo bakoitzak zerbait ezberdin aldarrikatzen du. Punk musika gauza batzuk aldarrikatu zituen bezala, edo kantautorek behaien mezu politikoak bidaltzen dituzten bezala, jazzak, batez ere afroamerikarrek egindako jazza, behaien arrazismo, arrazakeria egoerakin zer ikusia dakaten, mezuak bidali dituzte
batez ere 20. mendian ziar, egia da 21. mendian ere badaudela pare bat adibide, ikusiko ditugu, baina batez ere 20. mendian garatutako zerbait da. Southern trees bear strange fruit, blood on the leaves and blood at the root, black bodies swinging in the southern breeze, strange fruit hanging. Ez hautzen dugu hau zau, bai, ez? Bai, baina nik gidoian ezpalego enizukeen esaten jakin. Hau Billie Holiday da. Billie Holiday oso hautz berezia dakan emakume bat, eta baitxa bere historia, bere bizitza, aparte kontatzeko zerbait, hori bai, klinezak hartu. Bere biografia bat irakurri berbalin maizue, dokumentalen bat, prestatuz, oso momentuala gutxi dauz. Baina, bueno, entzuten nahi gana, Strange Fruit deitzen da, fruitu arraroa. Berez, olerki originala Bitter Fruit deitzen da, Abel Mirapol, irakasle judu errusiarrak idatzia, komunista zen gizon hau, eta biritar beltzen nitxamenduaren ondoren idatzitako olerki bada. Estatu batuen hegoaldian, Georgia, Alabama, Arkansas, haue guztiak, ez? Urte pila bat entziar, baina pila bat, batez ere 20. mendearen hasieran lintxamenduak egiten zituzten beltzen aurka, Ku Klux Klan eta haue guztiak, eta beltzak, gorputz beltzak zuaitzetatik zintzilikatzen zituzten. Ta nahi nizueke irakurri olerkiaren itzulpena, jakin dezazuten abesti honek zer esaten duen, ez? Oso grafikoa da, baina baita ere egia da polita da. Hegoaldeko zuaitzek fruitu arraroa ematen dute. Odola ostoetan eta odola sustraietan. Gorputz beltzak hegoaldeko haizean kulunka, fruta arraroa makaletatik zintzilik. Hegoalde galantaren estena pastorala, begi xamurtuak eta hau bihurritua. Magnoliaren usaina, gozoa eta freskoa, orduan bat-bateko haragi errearen usaia. Ona hemen beleek mozteko fruitua, euriak bildu dezan, haizeak zurrupatu dezan, eguzkitan ustel dadin, zuaitzetatik eror dadin. Ona hemen uza arraro eta mingotxa. Oso gogorra da letra, oso gogorra. Eta himno bat bilakatu zen iaia, batez ere estatu batuetako ezkertiar progresisten artean, da batez ere afroamerikarren artean, ulertu daitekeen bezala. Eta entzun duguna Billie Holidayk abestutakoa da, 1989an, eta berak bilakatu zuen, edo berak eraman zuen abesti hau himno bilakatzera, mundialki famatu egitera. Cafe Society klubean abestu zuen, lehenengo aldiz, eta naiz eta hasieran zalantzak izan zituen programan gehitzeko, erabaki zuen bukaeran abestuko zuela, eta beti abestuko zuela bukaeran. Eta, de hecho, Carnegie Hallen abestu zuen abesti hau, publiko dana txuria zan, eta bueno, esaten dute kroniketan esaten dena ez, hotza, sentitu dela de repente ez, bere isildu zanean, hotza. Eske, hau da olerki honen efektu, da batez ere berak abesteko daukan efektua, ez? Bere abesteko moduak daukan efektua, hain da ekspresioa, da ez dira bakarrik hitzak, zer esaten duen baita, gainera, bakizu zer da okerrena, hain matxismo pixka bat gehituko dieguni. Txuri askok pentsatzen zuten, berak ez zuela ulertzen letra. Ez zela gai ulertzeko letra. Ez baina, ze uste zuen? Horiak klasismoa, rasismoa, paternalismoa. Osea, dana batera. Eta entzuten baldin maezue, YouTubeen badago bideo bat, hola de artxibo esaten dana, berak nola bestu dana, arpegisa nola aldatzen zaion da dana.
Eta nik gomendatzen dizuet hori bai, euki gero konpensatzeko zerbait. Ostras, gogorra dia, gai hauek gogorra dia, eta listo. Strange Fruiten, bertsio asko egin dira. Billie Holidayren abia.ko honen ostean esango nuke ia 20 urte gaztego izango dala Nina Simone, eta honek ere oso bertsio indartsua egin zuen. Gero eragon dira pixkate zurituago eta beste estetika kolore batzutan Annie Lennoxek egiten duen bertsio bat oso dotorea. Gurean ez ditxu Pinatxok egiten du fruitu arraroa, Arkaitz Kanok esango nuke edo Leireka, konein ez da egite zeinek itzulitako hitzekin oso bertsio dotorea, Mikel Sánchezen ekoizpenpean, esan nahi nuen, bai? Eta tira, baina bai mundu mailan ez da egite asko egin dira. Bai, eske oso lerki polita gainera, oso elegantea, ez da egite oso polita, inglesez, gainera belarrira oso ondo sonatzen du, guztiak rima dauka, eta hori guztia, oso konsonantea guztia, eta eske ez da bakarrikan esaten duena, baizik eta nola esaten duen da, nola puskatzen zaiona hotxa, eta ze drama irudikatzen duen baita, ez? Oso, ez dakit, oso gogorra. Baina, jarraitu ezagun apurtxo bat, ze badaude adibide gehiago. Fables of Fabus. Charles Mingus'en pieza ezagunenetakoa, ezaguneko nik diskokoa, oso grazioso eritzen disko horren izenburua, holaxe. Hau da, hori 59ko diskoa, eta tema hau, baitxa 59an kaleratutakoa. Charles Mingus politikoki oso konprometituta zegoen, eta bere disketan dagon explizito honetakoa dau. Eta zuzena da oso lotxagabia gainera. Arkantsaseko gobernatzailearen aurka idatzita dago, Orval Faubus. Eta impresentable honek Little Rock institutuaren arraza integrazio prozesuari trabak jartzen saiatu zen. Garaiontan ja gainditu zuten fase hau ez, non ikasle txuriak eta beltzak batera joan zitezken eskolara, tipo honek zentzun ezetz, bere hirian ezetz. Eta utzi zituen behatzi neska kanpuan, eta hiritar txuriek, bai gizonak eta bai emakumeak, nola esaten da euskera, zola, txistua bota, baina ez txistua bota, txistuari baizik eta beste bati txistua bota. Ez dut inoiz. Norbaiti txistua bota. Hori, itzitxusi eta txistu artian, utzi zituzten behatzi neska nerabe, eskolara jungabe. Eta, protesta moduan idatzizun gizon honek hau, eta berez, honek letra dauka. Baina, Columbia Recordsek zentzuratu intzun. Ze gehiagik izan letra hori, da esateizuet oso esplizitua da, hemen ez dago olerkirik, hemen ez dago metaforarik ez tal cual. Eta urte batzuk beranduago, urte batzuk ez, urren urtean, Candid diskaetxearen eskutik, letraz eta guztik aleratu zuten da, berak abesten du beste batekin batera. Fables. Don't ring the cash register. You got it covered? All right. I'd like to continue this set with a composition dedicated to the first or second or third All-American heel, Faubus, and it's titled The Fables of Faubus. Oh, Lord, don't let them shoot us. Oh, Lord, don't let them stab us. Oh, Mingus bera da abesten. don't let them tar and feather us. Bai, baixua jotzen malmodu beto, ez? Bai, gauza garbi, baina, Da, nik entzuten dut protesta da aserre tono hori. Bai, dago aserre. Bai. Baina, egia da, atzo ere aipatu nun, musikari britaniar bat inguruan arintzela,
jasaren dama beltzek izan duten gaitasun hori ez kantatzeko desgarro hortatik, minetik, jasaren sustraia oso hor dutela hotxean, ez? Bai. Mingusek hemen hori badu, falta zaiona da, beste estetika guztia. Claro, bai. Bueno, baina bere kompoziziotan eramaten du beste... Andreia Trianari buruzari nintzen atzu. Eta hortik ze hori. Mingusen inguruan ere, gorentzuleekin inoiz hitz egin izan dugu, kontrabajista bezala batez ere ezaguntu dugu, Big Band zuzendari eta pianista ere bada. Egia da, kontrabajoa izan dela hor bere ardatz. Eta tira, ahotsa ez da normalean bere ibilbidean oso presente egon, baina kasu honetan protestak, mezuak, bai. Esplizitoki emateko. Musikalki gauzak esan daitezke, baina kasu honetan esplizidade hori, zehaztasun hori. Hitzak hori dauka, bai. Aprobetxatukoet komentatzeko hasieran astu zaitela esetia. Mingus hau 59 urtea da, baina 40ko hamarkadatik aurrera, bibopa ateratzen den momentutik aurrera, bibopa bera, estilo bezala, oso kontestatarioa da. Ze atzean utzi nahi du afroamerikar beltzaren eta irribarretsuaren estetika hori, eta asko ziren musika bortitzagoa da, oso azkarra, oso sofistikatua, nota pila bat, eta bizkarra ematen jotze zuten sarri, eta zan musika beltza beltzentzat, ez zuten naiz txuri egin zerikusirik euki, naiz eta urteak pasala, ez, guztia lasaitzen doa, naserre guztiak beruntz doaz, ez, eta bibopa gero beste bide batzuk hartu ditu, eta batez ere hamarkadetan segitzen, beste jarbopa, ez dakiz zer, baina, kontua da, hasiera baten bibopa zan beltzen, musika beltzentzako, eta aserretik etorritakoa, eta batez ere tradizioa atzean utzi nahian, ez? Eta hori, txurientzako zerbitzu hori utzi nahian baitare. Orduan, estilo bezala, ez da besti konkretu bat, ez? Baina estilo bezala baita, hor mezu politiko badago, bai estenografian da, eta estetikan bertan. Hirurogiko hamarkadan barrena jarraituko dugu, ez da? Bai, da leheno ipatu ezun Nina Simone entzungo dugu orain. Mississippi, goddamn, it's our last tune. We had some request for it. Alabama's got me so upset. Tennessee made me lose my rest. And everybody knows about Mississippi, goddamn. Alabama's got me so upset. Tennessee made me lose my rest. Everybody knows about Mississippi, goddamn. Can't you see it? I know you can feel it. It's all in the air. I can't stand the pressure much longer. Batematek ez balmeak izertan goddamn, inglesez da, en plan, cago en Dios, olako bat. Orduan hori, Mississippi cago en Dios, da, bestia, esencialmente. Eta da, Nina Simone aserre, esencialmente hori da, bestia, ez dago gehiago, da nola kontatzen duen, hori, hegoaldeko estatuetan, nola pazientzia galduta dagoen, nola ezin dan lasai bizi, nola ezin den kaletik lasai ibili, eta nola nazkatuta dagoen egoera hortaz. Eta hau, afroamerikarren eskubideen aldeko protesta eta hauek hasi baino pixkat lehenagokoa da, así que Nina Simone visionaria, beti bezala, por supuesto. Eta konkretuki Birminghamen gertatuta, Birmingham estatu batuak, ez Inglaterra, claro. Alabamako hiriburua. Hori da. Bertan gertatutako nik atentatu terrorista dituko diot, ez da beste zer. Eliza Baptista batean bomba bat jarri zuten eta 4 neska txiki hil ziren eta beste 20 piku zauritu, ez? Eta honen arira, ez? Hori, ostras, ja, ezin gara hemen bizi, ez? Edo ezin da gehiago, da jasan gehitza da. Eta hori, abestia da, protesta konstantea, da gainera, eske aurpegia, nik uste zaio zelako aserra dagoen da, nola jotzen duen tunkun, como andra hau da, batemati soplamokos batemateko momentuan, plastiko bat emango jo batemati. Eta aserria guzti zilegi da, osetan esan berda.
guztiz zilegi, osea, behaien egoera, afroamerikarren egoera, bueno, edo zen imigrante, zen koloreko imigranteren egoera, edo zen herrialde txurian jasangaitza. Eta batez ere estatu batuetan beltzen egoera, oraindik jasangaitzo zen. Osea, zen, hori, zela da, zerua ez dana, zela da, infernua. Lurra esan barrizunik. Ez itzaiten itzatortzen. Eski Iruñan bizizea eta badago hor kutsapen bat, Bai, joder. Bai, baina infierno ere zitzaiten gaztelera zetortzen, Ez hizkuntzagatik, baizik eta zerua eta infernoen arteko banaketa erlijioso hortatik gertu zaudela batzutan. Bai, eske gurutze legi azkatin guruan, da, bai, en fin. Bueno, eta aztu baino lehen, abesti hau, noski, beitxa, zentzuratu izan zen, bai irratita bai telebistan, baina, bueno, nola Nina Simonek nahi du nahi dun, eta nahi du nahi intzun, berak zuzenekoan jozun berdin. Eta gainera, hori, kontzertuan bukaeran, hasieran entzun dugun bezala, eta gainera, Nina Simonek gero aurrerago bere aktivismoakin jarraitzen du, eta 60ko hamarkada osoan zehar, Ain't Got No Home eta horrelako abestiekin eta baitxa jarraitzen du mezuak bidaltzen, gaina oso mezu zuzenak, ez dago zalantzarik berak planteatzen du hortan. Eta bai, Nina Simonek dakan indar hori guztia esateko oso efektiboa da. Everybody knows about Alabama, everybody knows about Mississippi, everybody knows about Mississippi gone down. That's it, ala, son se acabó, ya está. That's it. Ez du azkeneko akordea jo eta, ale, bauaz. Esan dut esan bernuna, ala, juntzitzetu danak por saco, bai, oso graziosoa, en plan, kontzertua bukatu da, ala, ja, pakian juntzitezkete danak. En fin, bueno, jazian bada, osea, adibide geixo, baina, bueno, geixeek iluzatu gabe. Adibidez, Max Roach bateria joleak, We Insist, diskoa dauka, 61 batian kaleratutakoa, Freedom Note suitarekin. Freedom Note suite hau da, 20 minutuko suita, eta da, Prayer, Protest and Peace, hori da, 3 peak. Orduan, oso, osea, da free jazz oso zai antzuteko, baina, bueno, bat interesatzen bali mazaio, hau bai dela nivel friki supremo. Max Roach, Max Roach, We Insist. Hori da, bai. Gero baitxa, John Coltraneek ere badaka bere aldea ez, Alabama, 1975 baitxa Nina Simonek aldarrikatzezun aldarrikatu. Urte berean, bai, kritikatzen gaitzesten zuen atentatu horren. Bai, atentatu horren arira. Eta gero 70ko hamarkadan, afrikanismoa aldarrikatzen duten pieza, album eta talde pila baude. Gogoratzen hori itzen genuen afrofuturismoaz? Zeon afrofuturismo. Bai, hortik hasi eta gero jazzeko talde pila bat, eta bueno, orokorrian pertsona beltzez osatutako talde guztisek, baldin eta aldarrikapen politikoa ez balima dute etxen, badago behaien afrikanismoa goraipatzen duen sentimendu hori. Ja, behin eskubideak lortuta, ez? Eta honen adibide, bai, Miles Davisen Bitches Brew eta olako diskuak, Herbie Hancocken Headhunters, que por cierto, hainela gutxi viniloa eskuratuet originala, 74koa, eta baina intzuten egen Chameleon. ¿Sabes todo esto? Es que bigarren melodia de Torleister. Beraz naiz ni izan izorratu dena. Ni konfunditu nahi da. Iru, lau. Joder. Bestu, zuek maia. Bueno, en fin. Ja, bukatzen hasiko gea. Gaur egun, batek pentsatu dezake afroamerikarrek ja bidea handia indutela, ez? Eta eskubide gehienak dituztela, gehienak ez danak dituztela hori guztia, baina bueno, guztiok dakigu teorian da ona, gero praktikan ez dela bilakatzen, ez? Eta badauzkate hainbat gauza oraindik aldarrikatzeko, eta badaude adibide gutxi batzuk, benetan ez direla pila bat jazzean konkretuki, nik uste hip-hopean eta rapean gehiago gongo direla, ez? Baina, bueno, gutxienez
Hori, jazzian, Ben Williams basistaren Toy Soldiers, 2015koa, gizon beltz gazteari bidaltzen dion mezua da, hiri modernoak ematen duen diru azkarrak ekarri ditzakeen gora beren inguruan, kontzientzatu nahian edo, ez? Hori nola ez diren itxutu behar diru azkarrak ematen dituen gauzekin, baizik eta behaien etorkizuna hezkuntzaren bidez osatu behar dutela eta eraiki behar dutela eta ez dezatela hori pimp rollo hau, ez? Ditut nire lehenengo $1,000 gastatuko ditut belarritako ez dakiz zerbatetan, ez? Inbertitu edo gorde aurreztu eta zure hezkuntzan erabili, ez? Hori sustatzen duen musika, digamos. Eta gero badago beste bat, Terence Blanchard, hau trompetista veteranoetakoa da, gaur egunean, eta ez da lehenengo aldia, eta digamos, berak ere aldarrikapen politikoa handia egiten duela bere lanetan, baina azkeneko urtetan handia zen bortizkeria polizian lehen inguruan, guztiok ezagutzen ditugu kasu hauek, ez nola hil dituzten poliziek hiritar afroamerikarrak, Breathless deitzen den abestia atera zuen E-Collective taldearekin. Nola aldatzen den estetika, Bai. Mende batetik bestera, pasada bat. Hau, Breathless 2015ko kantu bada, eta zuek aipatu bezala ez, Breathless, arnasik gabe, I Can't Breathe esalditik, Black Lives Matters mugimenduaren oso esaldi epizentrikoa da, batez ere 2014an, esango nuke, Eric Garner nazken hitzak izan zirela, poliziak pertsona afroamerikarra hau itota hil zuen aurretik, eta ezin dut arnasik hartu I Can't Breathe hortatik sortu dira hainbat kantu, nik genuen hau ezagutzen, baina Terence Blanchardren, Breathless kantua. Bere bere aportazioa. Karpena oso ondo zegoen. Lehen horitu gara, esplizito edo ez esplizito direnen artean, ez? Horre, zera Charles Mingus'en lan horrekin, Fables of Phobos, da inola auskatu garen. Phobos, letra dun eta letra gabe horrekin. Breathlessen inguruan, edo I Can't Breathe mugimenduaren, erailketaren inguruan kantu gehiago ere sortu dira, esango dugu Terence Blanchardren honek baduela, ez esplizito eta beste modu batera kontatzeko apostua edo. Claro, baina gero baitza pentsatu behar deu, nik uste hori, 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, etzeon gaur egunean daun informazio mugimendua. Osea, Blanchardrek ez du esplikatu behar zerren inguruan di Juan Breathless. Mundu guztiak daki zerren inguruan di Juan Breathless. Ikusten malemazu beltza dela, ze historia daukan, eta zer gertatu da orain dela gutxi. Eta gainera, ez dezu ez da Amerikarra izan ber, estatu batuarra izan ber, zerren inguruan di Juan jakiteko. Ez hemen badakigu zerren inguruan di Juan. Ordea, nik uste 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, sare sozialak existitzen etzian momentu baten, edo esplizitoa zea, edo zure mezua ez da iritsiko. Edo argia zea da lotxagabea eta intransigentea eta hori guztia, edo musika azkenean arte abstraktua da. Eta jasotzen den, entzuleak jasotzen duen mezua hain da subjetiboa. Zuk berez, hori mezu politiko bat eman nahi baldin badezu, edo zerbait espezifikoa esan behar baldin badezu, hitzen bidez esan behar dezula nolabait. Eta gero ja, da zure abilezia letrak egiterako momentuan, ez? Edo nahi baldin badezu poetikoagoa izan, edo Mingus bezala de zea fascista bat, hasta ez, da hori esaten du gain, hori esaten du abestian. Erraminta ezberdinak, mezu berdina, esencialmente. Eta egun urte pasadia, egun urte pasadia, lehenengo jarri deguna Black and Blue da hogeta pikukua, así que egun urte pasadia. Eta mierda berdinakin jarritzen dugu. Ez neurri berdinean, baina bai.
Eta jazzak nik uste zoritxarrez, hau ekiko dula bere adenian betirako, eta gainera oso zaila izango dela iragan hau atzian ustia, nik uste. Baina, bueno, hau da genero honen parte, eta dan bezala onartu berda, ez? Así que bai, ala, entzun dezagun piano solo hau. Eta Terence Blanchardren giro honetan, egingo dugu arratsaleko 6etarako bidea, Maialen teia bidez, eskerrik asko, gaur ere gurean izateagatik, Julen Goikoetxea horbegoz du, astelehen arte. Ondo ibili. Eta zuek entzule ere, bazer baduzu esandakoa, beti izaten duguna, astelenean 4:05 hemen izango garela. Naiz irratian orain informazioaren, bueno, orain hemendik tartetxo batera, arratsaldeko 6ak direla informazioaren arian, azken ordukoaren berri izango duzu hemen Naiz irratian. Aio. Keep calm and be